Eraztun batek bizitza bat lotzen du, distantziak bi bihotz elkartzen ditu. Izarrura nire testigu da, eta kaioak nire konfidenteak. Urruntasunean utzi bat ikusten da, nire helburuaren untzia da. Nire helburua salvazioa da, eta itxasoa nire bidea. Gailurrean nago, faroaren argia ikusten, berak gidatuko nau salvazioraino. Nire perla aurkitu nahian, berdin zait